itxita hau? Ez da beharrezkoa. Rest, zabera. Ez. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Bueno, kanpoan uda, beroa, arroiona, eta hemen barruan ere bai. Jendea pozik dago eta gu are gehiago. Oso ondo zaintzen gaituztelako, Bai, ekipo! bai. Maite zaituztegu, Horrela, nik horrela ditut beti. Naia gure reportaria jai giroan murgilduko da. Nebu eta bere bideojokoak ere gurekin izango dira. Ni atera naiz kalera challenge super divertigarri batekin. Eta hanen hor dator gaur gure etxera, ongi pasatzera. Next Graph artista urbano izango dugu gurekin. Mutil hau muralgila da eta AC maisulanak egiten dituen. Hori gairarako utziko dugu. Amaierarako beti honena. Kotxan buruari bueltaka etorri naiz eta esan behar dizu. Zurekin amestu dut. Nirekin amestu duzu? Baina nirekin amestu duzu horrela. Ez. Aritz, azoka batean egiten genuen topo. Durangoko azoka. Ez. Barazki eta fruta eta... Gainera, nire erosketak erakusten nizkizun eta zo, kendu nahi zen izkidan? Lapurtu egiten izun? Bai. Baina nahikoa ezagutzen hau zuia jakiteko ni lapurtia naizela. Bueno, Aritz, erraiatu amets bat zen. Ja, bueno, baina hori da, duzun itxura nirea, Bueno, oso zer egingo zenuen txarto. Zu zinen? Baina zinen zu. Aiolako gauza nire gertatu zaizkitean, eta hori zagetik izangoa. Txaban, interneten begiratuko dut. Venga, begiratu interneten eta bitartan nahi gure erreportariarekin joango gara. Zergatik ez... Zergatik... Kaixo bikote, gaurkoan euskal musika talde gazte batekin elkartuko naiz. Miruarekin. Zerik ez badute argi odia. Tolosara etorri gara beraien entxegu batean infiltratzera. Guazen ba! Ekipo, nun gaude? Hau zuen etxea da, zuen estudioa. Bueno, hemen musika itxero, gure etxea. Makintan erea, anai arroak. Eta zuen musikak gazteen artean zelako harrera daukala esan duten bere. Gu bere momentun batxirren oan alakoa eta sentitzen genuen guk entzuten emitura igual musika batzuk Euskal Herritik kanpo, Espainin, Ameriketan, eta guk euskaraz ez zuen eukala eta sentitzen gure momentu urtako nahiko antzeko izango zian jendea dela entzuteuna. Joku bat pasatu dizuegu. Inbar dugu, Mos litu eta seinalatu bertzarete zuen artean. Baina begik itxita hau. Egiten ari zerretu, Hauek oso pira. Anai arroa bezala geha. Nor da entxegu batera, berandu iristen dena gehienetan. Maitani iristea behan du, porque makintan hemen Eske, bizi. baina ni iritsi izan naiz eta derrepente hauek igualeon pijaman. Eta nor da letra politenak egiten dituen. Letra polikenak iron arten egiten. Alentxo, ze ondo galitu zaizu hori. Eta nor bidaliko dioke artista famatu bati DM bat, kolabo bat egiteko. Osa, se la pela. Nire burun gertatu doa. Nor da sosoenak. Ni zozona ez dut Baina esan eske ez honek, nik dute. uste beste modu batea dira. Hoi da. Kamia, gero egun baten, derrepente Eske gaude da. hemen, da esan ditzen, eske, ikusi behar zure hau, no seke. Sosonatzeu honek, nork egingo luke guazeneko telesailan cameo bat. Deno. Makin de hecho, izango litzake gorka. Basatiak! Ni deizi, odezi, horrela. Ni irakaslean ikusten. Hemendik aurrera badaukazuet kontzerturen bat mirua ikusteko. Bueno, hain bai gaude gehiago zuzenduta diska grabatzea. Baina, udaramozko kontzertutxo batzuk, Instagramen jartze diteu. Eta badaukazu zerbait prestatua orain guri erakusteko. Disko berrientan soinu berri bat egiten folkloreakin eta bar juntatzen. Ingo olako sneak peek bat. Hori bera da delen historia. Eriua bardintzen handik ipia. Zen ilusione bat bera da. Lurren gaineko gure pasazia. Ondo? Wow! Ke guai! Oso garrantzitsua da, herriko jaien unea den honetan, jai seguro eta azkeak aldarrikatzea. Gainera, guztiok ondo pasatu nahi badugu, errespetuz jokatu behar dugu, ezta? Hoiek dira nirik gehien gustatzen zaizkian jaiak, eroso senditzen garenak denok. Bai. Aurreritzirik gabe eta aske. Aritz, baina imaginatu horrela, talo gozo-gozo bat, Ai, talo bat. txistorrarekin, txorizoarekin, Txistorraren gozoa, eta txokolate barruan.
Eta Irugiarra gaitzen badiegu. Eta gazta. Bai. Noiz da bazkatzeko ordua? Nik oso tortilla patata hona ditut. Bai, Oso. ekarri beharko duzu. Urrengo saiora ekarri eta guztiok probatuko dugu. Eta zuk, talo bat. Ok, venga, apuntatuko dut. Jesus. Sorpresa! Jesus! Gauza berriak? Apuntatuko dut, venga. Aritz, Bai. tortilla munduko onena. Munduko Aritzek, tortillarik bai. onena nik ekarriko dut. Nik txistor, txorizo. Ane! Eta Irugiarra. Ez. Ai, ama, Aritz, Bai. nebukairen bideokin Tipes zerrenda. ja. Ez daukat. Inok tipes ibadeko. Hartuko dut. Korrika? Minutu bat duzuan korrika, Ei, kaixo bikote! Aprobetxatuko ez zerrenda txukun jartzen izaztela, aste hontako jokua aurkeztu eta zuek zuzenean bertara sartzeko. Ze hau ziur denek dakazutela gustoko. Igual esiren ez dizu gehiagik konbentzitzen, nik ikusko zute. Goazen! Sukaldatzea edo sukaldian laguntza gustoko dezu, Bai? Ba, hemendik aurrea ez! Ta guzti hori Overcooked sagari esker. Hemen ikustitu zuten monigote hauek izango zazte. Zuen txef autobusia montatu eta mapa politeta erraldoi hontan zehar toki ezberdin eta jongo zazte berteko jendiei zerbitzatzea. Lo tipiko komanda bat sartzen da, osagaiak prestatzituzu, platera montatu, sukaldatu eta entregatu eta denak pozik. Bueno, zu ez horren beste. Eitzen un inoiz imaginatuko zein zaila den xolomo gazta bokata ziztrin bat prestatzea. Sukaldia errengo zaizue lurrabitan zatitukoa irrilu batian balsa baten gainean egongo zazte errepide erdian kotxak pastenien bitartian, espazio erdian egongo lurra izotza izangoa edo amildegi batetik eroiko za. Ta guztia zure lagun marabillosoak laguntzen dituzun bitartean. Zure lagun pro horri letxuga zatitxotan moztea eskatuko jozu. Letxuga bat zatitxotan moztea. Ta letxuga moztu urdez tomate bat hartu, plater prestatua bota, efeka getu edo haindiko kerro sukalde guztia izua emango jo, tardun kontatuko za, joku hontan eukia altzun lagunik onena pazientzia dela. Bueno, pazientzia eta estintore bat. Urrengo esterarte bikote. Neburen joku bat ikusten duan bakoitzean jolasteko gogoa sartzen zaita. Hori seinale ona da, Bai, eta horrexegaitik jolas bat ekarri dut. Ai, ez, barkatu hori ez. Toma! Kaixo hane berriz. Kaixo. Hemen ditugu pelotatxo batzuk, vale? Eta hemen koiara batzuk eta bol bat. Koiara, hauan jarri. Honela. Vale? Eta eskuak atzean. Vale? Eta eskuak atzean ditugula. Vale. Pelotak hartu beharko ditugu horrela. Igualetik eta gure bolera sartu. Prest. Nahiko hane, nik irabazi! Ez, aguarekin ez da balio, da koiararekin, nik irabazi dut. Aktibo jarraitzeko, joango gara gure challengearekin. Bogin egin dugu? Bai. Guazen ikustera. Kaixo. Gaurkoan LGBTQ+ kolektiboarekin batekin eta bogin irakastera atera naiz kalera. Gure askatasunaren alde egin zuten pertsona trans eta razializatuen omenez dantzatzera goaz, let's bogin! Kaixo irukote, zelan dira zuen izenak? Alaitz. Kai. Leire. Eta ezagutzen duzue bogina? Bai, bizkatxo bat, bai. Bai. Zelan da zure izena? Sara. Ezagutzen duzu bogin, zer den? Dantz estilo bat, no? Ok. Ezagutzen duzue bogin, zer dan? Bai. Ez, zuk ez? Nire ekitenengatik da dantz estilo bat gehien bat ikustiala eskukin olaik. Vale. Jazz! Badakizu zer dan bogin? Ez. Nahi duzu ikasi zer dan? Venga, vale. Bai. Hans performance errela bat. Eta bi, berotu gara jatzak, etate fuera, oso ondo. Eta badakigu egiten That's the Walk. Pose, bai? Ingo dugu pose batzuk. Beste bat ditzen da Catwalk. Eta pause final. Ba? Oso ondo neskak. Hane, zu, batetik 10-era, margolari ona zarela esango zenuke. 3. Bakizu norden 11 bat datorren mutila. Goazen ba ezagutzera. Goazen ba? Ui! Aritz? Bueno, ba, ni ere banoa. Hane,
bereziki pozik nago gaur, ze A-ze artista ekarri dugun gaur. Ongi etorri, Nestor. Ongi etorri. Ondo? Bai, pozik, Nestor artista urbanoa da eta bere mural erraldoiekin kriston arrakasta du. Nazioarteko graffiti ligan txapelduna izandakoa eta mundu mailan munduko 100 muralgile onenen artean zaude. Hori kurrikuluma da. Ekartze ditugu kurrikulumak, baina zura Nestor eta zure edadekin nahiko kurrikulum handia da. Zuko dakizu zenbat mural marraztu dituzun? Bai, esango nuke egun baino, gehiago esango nuke, bai. Ni hasi nintzen naitakin margotzen, harrapatu zidan firma bat, margotu nuna furgoneta batean. Bronka bota zidan, ez? Baina saiatu zan babesten. Orduan bilatu zuen muralgile bat, kurtsoak ematen zituena, eta egin genuen kurtsoa biok. Biok bat ere egin zuten kurtsoa. Apuntatu, hori da good parenting, bale? Bai. Eta nola deskribatuko zenuke zure estiloa, marrazketan? Lan asko egite eta argazkiekin. Kolaxak, burutik ateratako marrazkik, baina margotzen pintura plastikoekin. Baina spraya utzin dut. Eta baduzu mural gogokoenik? Egin duzunetatik, egundaka egin dituzu, baina egin duzunetatik baten bat? Bai, esan nuke Baionako murala. Zizpa gaztetxean margotutako murala. Bueno, eta orain kalera joango gara ze kaleko jendeak galdere bat du zuretzat. Ikusiko du. Marrazteko kolore bakarra aukeratu beharko bazenu, zen izango litzateke kolore hori? Aukeratuko nuke gorria. Gorria, Gorria, eta zegaitik? Igual murala egiten ahonean o lo que sea, asko marrazteet gorriakin. Osea, lehenengo bozetoa da gorriz. Ze gero pintatzen ahonean, igual gelditzen dira hueko txuri batzuk, o lo que sea, hueko batzuk, eta orduan igual... Eta gorria ikusi, eta ikusi egiten delako. Hori da. Bueno, Nestor, eta berriro, joango gara kalera, ze kalean iritziak eskatzen ditugu, eta oraingoan eskatu duguna izan da. Urteak pasa ahala, zertan galdu duzu lotxa? Ikus dezagun. Aurkezpenak egiterako orduan lotxa gainditu dugu. Heleno, ikusten dituen txiko guapok, eta lotxa ematen zian ligatzea, hola, baina orain tio, lotxa zertako, beto Instagram eskatu dela eta ja lotxaik ez. Nik inoiz ez ateuki lotxa. Lotxa galdu behar da, bizitza bakarra delako. Eta ez gaude, denbora galtzeko. Bueno, nik ez dakizue konturatu zareten, baina gero ez da nagusiago egin, gero ez da lotxa gutxiago dut nik behintzat, ez dakit zuek. Lehen lotxa handi ematen zidan telefonoz deitzea eta reservatzeko ez taberna batean jatera joateko edo ere taberna batean Baso bete ur eskatzeko eta horrelakoak, Ja, hori niri gertatzen zen. Ni oso lotxari eta nahi zeti, baina esan nuke igual jende aurrean, hitz egitea, elkarrizketa terapia de choque. Claro. Neska mutila, jolasaren txanda iritsi da, nervioso? Ez jarri, lasai egon, Marrazki bat egingo dugu, baina Aritz ipuin kontalaria izango da eta guk beraz kontatzen duen historia irudikatu. RS ez da? Ez zailtasun bat izango du, baina sorpresa duzuentzat orduan ezin du kontatu, orduan aurrera jolasa. Prest, zaudete? Prest! Hostia. Gaur goizean, mendira joa. Nire motxila hartu eta agian jarri naiz. Ide zidorro batera iritsi naiz, ide daude. Ide elaretsua, edo ide eldurgarria. Ide eldurgarria hartu dut. Urrunean, zerbait ikusi dut. Gerturatu eta 8 bat zela konturatu nahi. 8ak ide okerra hartu dudala esan dit. Eta erdia egon eta ide elaretsua hartu dut. Zaldi batekin egin dut ojo. Zaldiaren gainera igo naiz, takotan. Ia jertzera iritsi gara, bat atzean, ostras, sorgin bat da. Zer? Sorgin bat! Sorgin bat! Sorginaren erratzean igo naiz, eta bat batean Doraemonekin egin dut talka. Demora! Kostatu da ulertzea, Aritz. Hombre, kostatu da ulertzea, kostatu da honekin hitz egitare bai. Venga, bat. Zer lotxa. Bi, the review! Toma! A ber, Bidean ematen dau. Oso itxuzia, baina begira, hau da, zu motzila hartuta, joatu zarela, bibide, loretzu eta bat beldurgarria, zaldi aurkitu duzu, zorgina, Doraemon, ate magikoa. Ni gelitu naiz, motxilakin, bibide ez diela ikusten, zaldia, eta hor zorgina bukatu. Eta hor otxoa dago. Marrazki bezala. Marrazki bezala, zurea politago dagoan ebarkatu. Badaki. Baina, objetiboki, historian gauza gehiago anek ditu, Orduan esan genezake, anek irabazi duela? Hombre. Ega, anek zuk irabazi duzula, bengoz!
Gustura egon zara? Oso gustura. Bai, posten ez. Bueno, eta ez ahaztu Next Graph sareetan jarraitza eta baita Kalaska ere. Datorren astean ikusten gara gehiagorekin, eta alba da, ba hobeto, ezta? Agur!